1937ko apirilaren 26. Astelena zen, merkatu eguna zen. Jendea kalera atera zen, asola gabe eta bizipozez beteta. Inoretzen hiltzera atera. Mirenek bere gazta saltzen zuen, merkatuz zebilen, beti irribarrez. Antonek bere mando zarra zeukan, sokaigatua eskuan. Umeak anikatan ari ziren elizako hormaren kontra, izketan eta zalapartan zebiltzan, peiori barrez, taldeko marmartiari. Mandoa izan zen lehena konturatzen, sokariti egin zion belarriak atzera. Norbaitek esan zuen, lasai, zergatik urduritzen zara. Gazta pixatzen jarraitu genuen, hegazkinak behin pasatu ziren. Gero bitan, gero kontatzeari utzi genion, eta elkarri begiratu genion. Eta merkatuko plaza munduaren erdigune bihurtu zen. Gernika, astelena zen merkatu eguna. Gernika, izua zerutik erori zen, abisurik gabe. Taritzarraren azpian geroztik, izenak irakasten dizkiegu txikiei. Gernika, auskatzen ditugun bitartean, ez dira hiltzen. Ezaztu, Ezaztu, harriak ordezka daitezke. baina izenak ez. Gaua iritsita, ezer ezen gelditzen, hiru horma txingarrak eta isiltasuna. Antonen mandoa ezen inoiz aurkitu, Mirenen gazta gainerakoarekin errezen. Baina aritza hor zegoen oraindik errautsez estalita irmo. Bere historioa kontatzen bukatu arte, jo nahi ez duena gure bat bezala. Gernika, astelena zen merkatu eguna. Gernika, izua zerutik erori zen, abisurik gabe. Aurbatek zergatik galdetzen duen bitartean, ahots batek erantzuten duen bitartean. Gernika, inor ez da bigarren aldiz hilko. Aritzaren azpian, haizea gogoratzen du oraindik. Miren, Anton, eta aurpegia aztu diegun guztiak, baina izena gordetzen diegunak.